Gaztelak egindako liburua eta lehen esaten nion, bueno, Abrazterra izan da irakurtzea, ematen dituen gako eta, bueno, ikusten duzu ea, hemen pila bat azpimarratuta dakardala, behiru itzen zait, bueno, ba, ez da bai darako gako oso interesgarriak, eta gainera ez, errelatoaren inguruko hausnarketa bat egiteko, ba, gonbidapen bat egiten duela hemen, eta nik gaurkoan ez, hasiera honekin, errelato horiek genero ikuspuntutik eta bereziki ikuspuntu feminista batetik begiratzeko gonbidapenari eutsi diot, ez? Eta zertzela da batzuk ematen saiatuko naiz, nolabait, ba, gero Bikilak hobeto sakonduko duen bere liburuko hausnarketa horretatik niri etorritako ba, ideia batzuk azpimarratuz. Eta denbora jarriko dut, zemestela, pasatu egiten naiz eta ez da plana, gaur ez naizelako ni protagonista. nik heldu nahi nion, hasiera, spoiler gehiagi ez dute egingo, hori berari utziko diot, baina bai ekarri nahi nituen ona ba, liburutik ateratako ideia batzuk, eta bueno, zer pentsatu eman didaten kontu batzuk. Hasieran, Gabriela Aresti-ren poesia batekin zabaltzen da, bueno, García Lorcaren eta Gabriela Aresti-ren poesia banarekin abiatzen da liburua. Eta poesia honetan, nik, bueno, ba, iruditegiaz, genero ikuspuntuaz, herriaz, eta gatazka egoeretan genero duen garrantziaz, ba, hainbat gai etortzen zaizki burura. Besteak beste, Gabriela Arestik esaten duelako, eta arren amek asko sufritzen dute. Aitak Lemoako frentean bizitzaizkien, nebak gartzelatik deserrira ibili zaizkie, orain semeak kaminoetan erortzen zaizkie. Eta semeak hiltzen dizkietenean eta batez ere semeek hiltzen dutenean asko sufritzen dutela. Esaten du Arestik poesia honetan. Eta herria, Andre Urrikari hauez, ez? Urriki zaitezela eskatzen du. Eta bere egitea neke zerbitzen da, baina bere faltaz nekezago ere, ez, esaten du. Eta neri hor, ba, genero ikuspuntutik eta ikuspuntu feminista batetik, ez, hainbat gai etortzen zaizkit, eta gainera uste dut oso ondo elkarrizketatzen dela ere azken artikuluarekin. Zeinetan patria liburu seriaz hitz egiten den, eta hor, ez, Aranburuk egindako generoaren eta emakumeen, euskal emakumeen inguruko bestelako irakurketa bat dago. Gupidagabeak, sentimendurik gabeak, bueno, ba, gizonezkoak, baina are, nola esan, maltzurragoak, ez? Eta uste dut, eztabaida horretan, are matiz gehiago sartu genitzakela guk ere bai, ez? Badaudelako gure gureak diren genero klitxe batzuk, agian Gabriela Arestiren poesian ikus ditzakegunak edo zai dago ama, zai aita, zai andreta lagunak abesten dugunean egiten dugun irakurketa egon daiteke, badaude beste klitxe batzuk, ez? Emakumea, gaiztakeriarekin, maltzurkeriarekin konparatzen dutenak, eta uste dut hor, bueno, guk ere esateko asko daukagula zentzu horretan. Eta hor niri, bueno, ba, nire liburuaz koordinatutako liburua da, beste hainbat kiderekin batera idatzitakoa emateko hitz egiteko aukera ematen digu, ez? Hor aztertu dugulako edo galdetu diogulako gure buruari zer ulertzen dugun ekintzaile edo militante bat bezala. Zer daukagun buruan horretaz pentsatzen dugunean. Galdetu diogulako gure buruari hemen zer ulertzen dugun zaintzaz, zaintzak daukan balioaz, non kokatu dugun hori gure errelato historiko honetan guztian, eta zer ulertzen dugun ere bai indarkeriaz edo justiziaz, ez? Eta adibide bat ekartzen dizuet, genero ikuspuntua eta ikuspuntu feminista txertatzen diogunean errelatoaren inguruko historiari, Begoña Aretxagak bereziki Irlandako egoera aztertu zuen, eta berak iraren protesta zikinaren inguruko artikulu oso interesgarri bat egin zuen bere garaian.
Eta berak dio, ez, ze gertatzen den emakume gorputz bat kokatzen duzunen errelatoren erdigunean. Gogoratuko duzue, protesta zikina edo bai, blanket, bueno, protesta horrek eragin zuen zikintasun hori, hau da, beraien gorotza eta beraien pixa, ez, paretetan zehar barriatu zuten borrokalarie, baina zer gertatu zen emakumezkoen moduloetan. Bueno, bai, hierokoaren odola ere bai pasatu zutela paretan zehar. Eta honek, eragin nabarmena izan zuen behingoagatik emakumaren gorputza kokatu zelako errelatuaren erdigunean. Garaira arte, emakumeek beraiek ere besteak bezalakoak zirela esaten zuten, beste militante bat zirela esaten zuten. Baina hori egin zutenean, haien senideek eta komunikabideek protesta bertan bera ustea eskatu zieten, protestaren zikintasuna, jasanezintasuna handiegia zelako, zergatik eta hilerokoaren odola jokatu zelako borroka horren erdiguna. Eta simbolo horrek, momentu horrek, emakume horiei hori hartarazi zien, ez direla beste bat gehiago. Bazeukatela zera hori, emakumetasun hori, berezi egiten zituen eta borrokaren, eta borroka armatuaren, eta mugimendu horren, ba, partaidetza horretan, eragin bat zuen. Eta hor, iruditegi guzti horretan, emakumetasuna nola kokatu izan den, Gabriel Arestiren poesiatik gaur eguneko iruditegi horretara, badaukagu ama, neskalagunaren figura hori, zaintzailearen figura. Figura horrek erakutsi izan du edo irudikatu izan du emakumeak zai zeuden sujetu bezala zirela. Gizonezkoak ekintzan zeudela, ekintza militante, politiko, armatu dena delakoan, eta emakumezkoak edo zaintzaile edo biktima papelean kokatzen zirela bakarrik, ez? Agentzia hori ukatuz. Eta liburu honetan, besteak beste, badago artikulu oso interesgarri bat, Olatze Dañobeitiak idatzia, berak resistersi buruz hitz egiten du. Espetxean egondako emakume preso politikoi buruz hitz egiten du. Nola, ez, batu dituen aizpatasun batek zaintzarako eta zaintzaren balio politiko erdigunean kokatuta militante politiko eta torturatuak izandako emakume horien artean sortzen den aizpatasun hori resisters bezala irudikatzen du, ez? Erresistentzian dauden eta aizpatasun hori martxan jartzen duten kideak bezala. Eta hor, barne biltzen diren niretzako interesgarria diren bi kontzeptu. Bata, zaintzari balio politikoa aitortzen zaiola, zaintzarik gabe eta zaintzailerik gabe onaino helduko ote ginaken galdera hor uzten dut mahai gainean, ez? Beste mahai inguru bat partekatu nuen, baiaren senarra eta nahi ere preso zituen emakume batena, eta berak galdera hori botatzen zuen, eta nik mahai gainean uzten dut ere bai, nork sostengatu du borroka Euskal Herrian? Zeri esker heldu gara honeaino, eta horrek zaintzari balio politiko hori aitortu nahi dio, baina aldi berean ez du ukatzen bestelako rol eta figuretan ere emakumeak egon direla, ez? Eta hor ere, haien berezitasunekin, bizipen ezberdinak izan dituztela. Badago, Bikilaren liburutik jarraituta, ez, etengabekoa da, bakearen, bake ezaren, indarkeriaren kontzeptualizazio hori, ez? Matizak topatu behar izate hori, relato monolitiko batetik kanpo. Eta nik hor gehituko nioke, bakegintza eta hausnarketa feministatik bakearen inguruan hainbat autorek egin duten ekarpena. Bakea negatiboan da gudarik gabeko errealitate bat, baina bake negatibo horrek ez du esan nahi bertan bizi diren pertsona guztiek, ez, edo jendarte horretan bizi diren pertsona guztiek indarkeriarik pairatzen ez dutenik. Eta hori, Bikilaren liburuan etengabe ikusten dugun zerbait da. Eta ekarpen polita dela egiten dutena, besteak beste, Irantzu Mendia bezalako ikerlari gazteiztarrak, bakea positiboan, hau da,
pertsona guztien eskubide sozial, politikoak bermatuko dituen eszenatoki bat hitz egiten dute. Eta hor, besteak beste, bakea edo bakea prozesu bezala irudikatzen dute, etengabe eraikitzen egin behar den zerbait moduan. Eta hor adibidez, niretzako nazioarteko ikuspuntu batetik, bake akordioetan oso interesgarria da Kolombian lortutako akordioa genero ikuspegitik emakumeak erdigunean kokatu zituelako, baina argi ikusten da sinadura batek ez duela ekartzen bakerik herriarentzako, eta gaur egungo adibidea argia da, ez? Bakeak prozesu bezala irudikatu behar dugulako eta justizia sozialean oinarritutako zerbait bezala. Orduan nik hor, ba, nabarmenduko nuke bake positibo horren lanketa egin duten autore feminista asko, berriz ere azpimarratzen dut Irantzu Mendia, eta berarekin jarraitu nahiko nuke beste ideia batekin, ez? Berak asko aztertu ditu, bereziki Bosnia Herzegovina, Sahara eta Latinoamerikako hainbat kasu, eta berak irudikatzen zuen eta ikustarazten zuen nola gatazka politiko armatuak edo gerrak eman diren egoeretan genero estereotipoak indartu egiten direla. Hau da, emakumetasun eta gizontasun puruak nolabait bultzatzen direla, ez? Gizontasuna lotuta indarkeriarekin, bortizkeriarekin, ekintzarako nabarmen indar hori izatearekin, eta emakumetasuna zaintzarekin, otzantasunarekin, besteak ondo egotearen behar izan horiek bermatzearekin. Eta zergatik azpimarratu behar da hau, eta hemen beste hainbat autorek ere hori nabarmentzen dutelako, gatazka politiko armatuek, indarkeria egoerek, genero estereotipo indartsuak behar dituzte aurrera egiteko. Eta gaur egungo espetxe sistemara, ez? Joz, espetxe sistema besteak beste gatazka hauen erakusle bat badelako, espetxe sistema eta justizia punitiboak genero estereotipoak behar ditu aurrera egiteko, eta horiek indartzeko tresna ere bada aldi berean, ez? Bada olako bat zirkulo bizioso bat nolabait, ez? Eta pixkat hortik amaitzen juneiko nuke. Indarkeriaz hitz egiten denean, eta liburu honetan bereziki ikuspuntu antipunitibista batetik, ez, espetxearen kontrako ikuspuntu batetik hitz egiten duten kide, justiziaz ere bai hausnartzen dute, zer den justizia, nola ulertzen dugun ez espetxe sistema bera bakarrik, baizik eta justizia sistema bera nola dagoen eraikita. Eta beraiek diote, zigor boterea eta botere patriarkala erabat lotuta dauden bi sistema direla, ez? Eta espetxearen pentsamendu ezi, separezina dela patriarkatutik. Eta ideia honekin amaituta, zergatik da hau horrelakoa, ez? Eta autore konkretu batekin amaitu nahi konuke. Carol Pagemanek kontratu seksuala hitz egin zuen dagoeneko 1980-an. Nola kontratu soziala sortu zen bortxa konstitutibo batzuen gainean, hau da, indarkeria konkretu batzuen gainean eraiki zen. Eta indarkeria konkretu horietako bat zen, emakumeen zapalkuntza ezinbestekoa zela, kontratu sozial hori mantentzeko. Eta hor, kontratu seksuala hitz egiten du berak, ez? Nola, emakumeak aspiratzea eta emakumeak zaintzaile figura horretan kokatzea ezinbestekoa zen, demokrazia deitzen diogun honi, edo demokrazia deitzen dugun hau, funtziona zezan. Eta beraz, hor eta horrekin amaituta, ezinbestekoa izan da demokrazia deitzen diogun honetan, edo borroka armatu eta indarkeria egoera deitzen diogun honetan, ezinbestekoa izan da kontratu seksual hori ere bai egotea. Baina nik orduan, eta hemen hausnarketa honekin amaitzen dugun hola bai, guk buelta ematen diogu hori, ez? Eta balioan jarri. Gaur egunean mugimendu feminista horretan ari da, zaintzak
erdigunean kokatzeaz, bizitza erdigunean kokatzeaz ari gara, eta horri balio politikoa aitortzeaz ari gara. Orduan, balio politikoa aitortzen diogun hori, ze figura eta ze lan egiten egon dira. Eta ulertuta emakumeak, ambito guztietan egon direla, baina guretzako zain eta geldi zeuden horiek, geldi zeuden edo ekintza egiten ari ziren, eta egoera honen nolabait sustengu eta hainbat egoeren bermatzaile edo izan ziren, zentzu positibo edo negatibo batetik begiratu genezake. Eta nik nolabait horretziko nuke, gainera denbora justua eman didatena betetzen dut, baina ideia honekin, ez? Ze garrantzitsua den Bikilak egiten duen hori egiteko kapazitate hori edukitzea dela. Indarkeria, bortxa konstitutiboak eta egun, ez? Jendartea sustengatzen duten indarkeria ezberdin guzti horiek ere bai mai gainean jartzea, ulertzeko, ez? Nondik gatozen, non gauden eta nora joneko genuke.